adibidez, onera berandu iristeak, etorri naiteke onera berandu eta etorri naiteke haserre eta frustratuta eta pasatu naiteke hemen ordu erdi bat haserre eta frustratuta. Berandu etorri naiz, zen kotxe zaki zer, bera. Edo nire baitan dago esatea, bueno, horrela da, onartuko dut, eta arduan nire frustrazioari esaten diot, ezin da, jazta. Osa, nire baitan dago indar gehiago ematea nire bizitzaren emozioa positiboei edo ez. Zakita erantzuten dizun pixka bat hori. Aurrekin gertatzen da asko, badira hor batzuk, kentzen diote zapi bat, eta esaten diote, kendu dute zapi bat, hartzen dut beste bat. Bai edo ez? Eta badira hor batzuk, kendetzen diote zapi bat, eta gontaitezke negarrez, ordu bat zapi bat kendu diotelako. Bai edo ez? Ordan, ze importantea da, frustrazioa bizitzen ikastea, zeren frustrazioa ganitzen baduzu azkar, zure bizipoza segituen jarri dezakezu beste nun baiten ez? Eta bai egia da, gizarte honetan, gehienok, bizigar askotan, emozio negatibotan. Eta emozio negatiboak sartzen zaizkigu, eta on gaitezke, demora pilo bat. Eta gure baitan dago, hori da regulazio emozionala, eh? Horrek handa funtsezkoa, konturatza emozio guztia direla baliotsuak. Desatxe ginenak ere dira baliotsuak, ez? Eta hori, bizitzen bali madugu, ba, ikasten dugu erregulatzen, eta ikasten dugu emozio positibotan egotean. Eta gure baitan dago. Nere baitan dago gaur esatea, posa ematen hau zerbait egingo dut. Bez? Edo nere desioa bilatuko ditut. Gertatzen dana, ez, hola, gizarteak hori bideratzen digu? Ez, ez, lana, estresa, no sekoa,